txikarrak egiten zinean, zelan San Antolin egiten ziren, torte zila beguinetik be jente asko, astoak az da, egun duztireko torte ziren, mesa zela egiten ziren, proba bai, horre landan egozan da arribet, eta proba egiten zuran, sokatire bai egiten zuran barrioko gazteak, eta nire gaztetxo nintzen da, igual 8-9 urte edo lan, toziren San Antolin betzutan, artilleruek, seminarioan zen artilleria, berrotan barrian joa zena, 50an, da ordu, netozien soldaduek, eta gero sokatiren nebizien, da barriko gazteagaz azarratu inzien, eta gero nebizien herriltan, akortan ani justuan egozan movimentu bet, eta gero zarrabari entzunde, zelan herriltak eta zelan egoziren, eta hori ze. Siglo XVI-an, Montezama estatuaren bastartzeko terrenoatan. Bastartzeko baserriko terrenoan Monteto estatuaren nau ermitia. Nik dakitena da, bastartzeko terrenoatan ez jakin ninte dauena, nire amamak bizitzezan bastartzen, bai Aranburun jaioa zen, eta beran esneak azibiltezan Astoagaz Bilbora, eta Sandonin santue, berak ekarri zuen Bilbotik, Karpanian, Astoan Karpanatan, gero hemen ninteko ermiten, hori nik entzunta dekot, Eta gero hori, txikitan hori egiten hemen jai egiten zanean, konkursoak eta goten ziren, eta hori ondo goten zen, paellak eta gauzak goten zirenean, eta hori begoinetik eta torte zen jente asko, bai hemen jai egiten, jente asko torte zen.